Liseo antzoki eder honetatik egingo da gaur Busturialdeko 8. enpresa ideia lehiaketaren sari banaketa. Zuen etxietatik, bulegoatatik, kaletik, streaming bidez ikusten zago zendan hori be, eskerrak. Eta segiduen aurtengo epaimaiko kideak aurkeztuko deutsueguz. 7 izan dugu aurten. Aurten ere, hainbat eragile batu gara Busturialdeko ekintzailetza sustatzeko ekintza honetan. Badakizue, urtero lez batzen garela gazte ideia lehiaketa honetan. Nobedade bezala, aipatuko nahi nuke, enpresaren ikuspuntua aztertzeko gonbidatu egin dugula enpresa bat. Kasu honetan, Egoñi izan da. Euren ikuspuntua kontutan edukitzeko, balorazioetan. Urtero lez ikusten da ekintzailetza sustatzeko gaitasuna dagoela eskualde honetan. Busturialdean turismo jasangarria sustatzera bideratutako enpresa ideia onenaren saridunak 1.000 euroko saria eramango dago etxera. Ideia hau, Harri artean abentura parkea. Enpresa ideia bentzada. Urbildu, mesedez. Nia zertiz naz, Harri artean proiektuko zuzendariz edo arpe izen moten dagoena azken baten, ze honen atxetik jente asko dekogu. Gure proiektuek bi helburu nagusieko batetik dela parkin bat eraikiko dugu, bai autokarabanak, furgonetak eta motonetako turismo guztizentzat, ze hauteman dugu zelan honen beharra dauen bai Ereñoko eta bere inguruko zona guztizen. Eta bestetik nahi dugu bai jasangarri zedan turismo bat bultzatu, eta horretarako guk deko guzen terrenoetan bertan deko guzen baliabide naturalak baliatuz, ingurumenari kalterik etxen ez dutxen aktibitateak bultzatu nahi dugu. Honen 1.000 euroak proiektori azikera bat emoteko balizoa be, eta dire baino gehiago azkenen lehiaketa honek Busturialdeko ingurunien ezagutxera amatiek da garrantzen dizena ekona guretzako. Bigarren saridunak 2.000 euro, Torralde Aholkularitzak eskainitako 6 hilabeteko aholkularitza zerbitzua eta Arratxoko elkartien urtebetez langunea eroango dau etxera. Ideia hau, Melodep enpresa ideiarentzat da. Melodip. Ezagidu Alex, dala Paul Alexie, Paul da Melodipen sortzailie. Paul Bartzelonan daku momentu honetan eta Alex dator. Alex? Ni ordezkari moduren dator. Da, idei ezin zutia salduela nahin sakon nire naizielez, gitxi gora bera uste dut gu dagoela eruen musike elektronikoen mundue eta jaizen konzeptue beste nivel baderri batera. Gure baduntzakin igual, ez da itxortik. Alda konekta bera. Paul badakun. Paul? Txalo bat. Haupa, nire izena Paul Arrozea da, Bermiotara nahi, Bermio eta Bartzelonan artien bizi nahi. Ingenieritza industriala ikasi nagoen Bilbon eta gero Bartzelonara zu nintzen produktuen diseinu ikasten eta diseinadore sentiten nahi. Melodip da proiektu bat gu dauen aldatu dakun urteteko eta ondo pasateko eria. Horretarako naztaten dau musik elektronikue beste espresio artistiko batzukaz, beti manteniten konsumo responsable bat. Engune da udaletxikaz elkarlanien herri diferentitan azoka moduko ekitaldiak sortu. Ekitaldi honetan topakune da musikie eta arti ez gain produktu inovadorak hezkuntza eta inspiraziorako ekosistema bat. Eta amaitzeko, gustako lekidazte zatie, asko eskertzen dizela olako ekintzak, ilusio asko itzen dozkuen idea honek irtera bat okitzeko. lehenengoko saridunek, Urgain, enpresa idearentzat.
Nire izena Ander Etxaniz da, nigaz proiektu hain bana Borja txertu da Busturitxik gatoz. Busturitxarra gara bilok, da proiektue Busturin kokatzen da bai. Proiektue Urgain da enpresa teknologiko bat, zeinek dronak erabiltzen deu zen, hainbat proiektu, hainbat sektore ezberdinetan biherritzeko. Azpiegitura ezberdinak kontrolatzeko, segurtasun munduan sartzeko, ingurumenien, fotometrian, kubikak jakitzeko, hainbat kontu egitzeko. Idei izango litzateke, amentik 3-4 hiletara edo, ia berlotzen bagun eskariren bat, da ia berzelan lotzen gun hori etekinak ateteko, da apurka-apurke drone ezberdinak eta materia ezberdinak erosten joateko. Zorionak irabazlei eta bebai parte hartzaile guztioi. Benetan, oso pozik, oso harro gauz. Datorren urtera arte, eskerrik asko.